Kirol hezitzailea ditu tituloa Mondragon Unibertsitateak eskaintzen duen gradu ondoko bada, titulo propio bada, non kirolaren arloan eta gizartegintzaren arloan betaurreko berritzaile batzuk jarri nahi dizkion aditu honek, ez? Betaurreko horiek beti doaz paradigma hezitzaile parte hartzailearen ikuspegitik, ez? Pertsonaren garapen integrala helburu duena, gizarte inklusibo eta gizarte hobeago bat izateko. Aditu titulu honen ezaugarri propioak. Alde batetik, arlo desberdinetako adituek hartuko dutela parte, bai kirolari dagokionez, bai gizarteari dagokionez. Beste ezaugarri bat da, bertan esperientzia interesgarriak ezagutzeko aukera izango dugula. Eta praktika onak, interesgarriak, etorriko direla gure geletara. Partzaile askori zuzenduta dago, hasi gorputz hezkuntzako irakasleei, eskola kiroleko koordinatzaileei, administrazio arloan, administrazio arloko kirol teknikariei, federazio kirol elkartetako kirol teknikariei, eta hezkuntza eragile ezberdin. Ekarpen ezberdin asko egin dugu aditu titulu honek niregan. Egisa kirolan inguruko formazioa jaso izan dutela, karrera bat egin dut, master bat egin dut gorputz hezkuntzako irakaskuntzan oinarritxuta, baina hemen kontura nahi bertan jaso ez duten informazio eta kontutan hartu beharreko profesional bezala ibilbide eta hildo ezberdin asko dozela, ez? Profesional bezala jakin beharrekoak iritzezatenak bai edo bai. Ikastarontan ikasi dena izan da gehien bat, bai gorputz hezkuntza, kirola eta arlo horri lotutako gauzak beste betaurreko batzuk ikusten. Eta bestalde baita ze garrantzi duen profesional gogoetatxo izetik eta bakoitza bere aldetik ikertzi, behatzi, aztertzi eta guzti horrek. Osatu dugun taldea iruditzen bikaina dela eta horregatik gaudela guztua. Aniztasun handiko taldea da eta sortu duen giro horrek laguntzen du gustura egoten. Saio hauek batez ere izan direla hausnarketarako bide eta niretzat oso baliagarria izan da ikusteko ni plano profesionalean nun kokatu. Alde batetik, profesional gogoetatsua bihurtzeko, norberaren praktika analizatzeko eta hobetzeko gaiden profesionala bihurtzeko. Eta beste aldetik, kirola tresna moduan dauzkan aukerak ezagutu ahal izateko gizarteari begira. Eta hor, gai nagusiak dira kulturartekotasuna, generoa, parekotasun falta sozioekonomikoa eta euskararen normalizazioa.